Gaueko esentziak nora eraman gaitzakeen ez dakit. Beti jakin izan dut gaua berezia zela. Gauak berezi egiten ninduela. Begiak itxi, isilunea entzun eta amesten hasi nintekela. Momentu horretan aurkitzen naiz orain. Gaueko esentziak nora eraman gaitzakeen ez dakit. Ni naiz nik hartutako erabakien jabe. Nik erabaki dut honetan sartzea eta naizen bezala erakustea. Galtzeko beldurrik izan gabe. Jada galduago ezin dudalako egon. Non nagoen ez dakit, zer nahi dudan ere ez, baina galdutakoen mundu honetan zaila da erantzunik gabeko galdera bati erantzun aurkitzea. Erakutsiko diot nire buruari helbururik gabe maitatzen. Ordenik gabe, gidalibururik gabe. Soilik maitatzen, ez pentsatzen. Pentsatze huts horrek barnea astintzen didalako. Bihotzaren eta buruaren arteko tirabira dugu mai gainean. Zein egin kasu, zeinek agintzen duen. Baina niri ez dit bihotzak maitatzeko ahalmena ematen, ez dit buruak erabakiak hartzeko ahalmena ematen. Begiek, belarriek, eskuek, behatz potoloak ere kimika hori sentitzeko ahalmena ematen dit. Orduan, zein egin behar zaion kasu, galdetu ezkero, erantzunik gabeko galdera dela esango nizuke. Zaila delako erantzunik gabeko galdera bati erantzun aurkitzea. Ez dut oheratzeko aitzakia izan dadila galdera horren funtsa. Lehenengo burua jan, eta gero arropa kendu. Amesten jan, benetan kendu. Han, kendu. Helbururik gabeko ideiek gaua ulertarazten laguntzen didatelako. Gaueko esentziak nora eraman gaitzakeen ez dakit. Hartutako 3. koparen ostean berdina izaten jarraitu nahi dudalako. Zure edalontziko alkohol arteko izotz. Gauaren erotasunean iparrorratz hori izan nahi dudalako. Galduta nagoelako. Berdin du egunean zehar pentsatutakoak, ilargia ateratzean dena aldatuko delako. Buruan hasi eta egunean zehar ilun ikusitakoa gauean argituko zaidalako. Eta hor sortuko naizelako, hor aurkituko naizelako. Ilargiaren islak argiztatuko ditu hitzak. Ilargia ateratzean begiradarekin musukatu nahi izango zaitut. Pertsona bat asko gustatzeak ez du esan nahi maite duzunik. Pertsona bat asko maitatzeak ez du esan nahi maite minduta zaudenik. Bakoitzak bere definizioa du, bere momentua eta bere sentimendua. Ez ditzagun nahastu. Jendeak maita gaitzan behar dugu maitatzearen beldur garelako. Maitatzeak ez du minik ematen, mina baretzen du. Ez dut maite mindu nahi, ez dut maitasunarekin inor mindu nahi. Naiz eta askok mintzea duten helburu. Estropozu egiten ikusi nahi nauzuen hoi, zu hoi, pase berezi bat emango dizu etori ikusteko. Erori ezkero altxatuko naizelako eta ez dut duintasunik alduko. Erori behar badut eroriko naizelako. Baina nik erabaki dudan pauso bat emateagatik izan dadila. Eta hor, momentu horretan nitaz harro egongo naiz. Harro, oso harro, espozik, harro. Nire postasuna gizarte onarpena besterik ez delako. Nire postasunak baliorik ez duelako. Baina benetan dinotxuet, harro egotea askoz zoragarriagoa da. Gurekin ahalduenarekin ere, ahal dugulako. Ez geratu, ez lasaitu, ez etxi. Ez utzi ingurukoen hitzek zure gain har dezaten. Ez utzi ingurukoek zure erabakietan muturra sar dezaten. Orduak minutu igarotzen direnean, orduan jakingo duzu. Zer nahi duzun eta zer zaren. Konfortak hil egiten gaituelako. Egunen batean lortuko dut. Gaueko esentziak nora eraman nahi nauen badakidalako. Egunen batean, hau ez da galdutako gau bateko ametsa izango. Eta galderei erantzun aurkituko diet.
bitartean, ondo lo egin.